ikusi izan dugun orain arte, batez ere azkundean oinarritutako garapen ereduaretan ibili gara urte askotan, eta gure helburua litzateke garapen eredu justuago bat lortzea herri honetarako eta herri honetan bizi gara non herritarrentzat, ez? Azken finean bizi kalitatea hobetu nahi dugu eta hori jasangarritasunean datza, euskalduntasunean, hori indarra egin behar dugu, elkartasunean eta herritarren parte hartze jokabidetan edo oinarrietan jardungo dugu batez ere. Guzti hau nolabait esateko ezker abertzale eta eraldatzaile bat geralako eta ezkerretik lan egingo dugulako. Zene portetan esan ezkerra bat edo krisian dagoela eta guk uste dugu ezkerretik ere beste politika modu bat egin egitekela eta benetan ezkerreko ideiak hartzen ditugu mahai gainera. Eraginkorrak izango berela garbi daukagu, politika praktikoa usen zaigu eta ez dugu debate hutsetan, ez gara debate hutsetan geratuko. Elkarlana daukagu oinarri baita ere, edo balore, azken finean zenbait gauzetan, nahiz ezkerrekoak ez izan edo beste alderdikoekin hitz egin beharko dugulako, eta azken finean adostasunak lortzen komun beharko geralako, ez edo zein prezioetan duzki, baino bai behar diren aurrerakoiak diren gauzetan bai. Aniztasuna dut dugu oinarri, eta aniztasuna izango dugu helburu baita ere. Tinkotasunez, egingo dugu gure lana, eta malgutasunez baita ere, behar denean. Eta nola ez, euskeraz bizi eta euskeraz lan egin nahi dugu herri honetan. Hau litzateke gure markoa, gure printzipioak eta gure oinarriak. Pixka bat hau zehaztuz edo, Iñakik eta Patxik jardungo dira, markatu ditugun zazpi puntutan edo puntu batzuetan. Hoien artean, hau eixi bitateke, herritarren zerbitzura egongo den hiri eredua eta alokairuan markatu oinarritutako etxebizitza politika ausarta egingo dugu. Bigarrenik, gizarte zerbitzuen kudeaketa publikoa berreskuratu, zerbitzuen kalitatean ditu eta bazterketa sozial oro desagertaraziz. Hirugarrenik, kalitateko enpleguak sortu, tokiko ekonomi berritzailea, ekologikoa eta solidarioa sustatu nahi dugu. Laugarrenik, ingurumenaren errespetuan oinarritutako garapen eta energia eredu berria abiatu. Bosgarrenik, herritar helen itzatu sartako herri euskaldun, osasuntxu, kritiko eta sortzailea gutzatu nahi dugu. Seigarrenik, eudal gintzar eta kudeak eta eredua. Tazkinik, bako gintzaz ere jartungo gara pixka batean. Gu ezkerrekoa gara neurrian, ekologistak ere bagera, eta orduan gure programan puntu nagusietako bat ingurumenaren errespetuari egokitu diogu. Pentsatzen dugu planetak eskaintzen dizkugun baliabideak ez direla gortezinak, eta ziur gaude beste gauzak beste modu batean egiteko garaia iritsi dela. Honek, baliabideen erabileran kultura berri bat garatzea eskatzen digu, eta biztanle guztientzat izango da merezi duen esfortzu bat. Eta esfortzu bat den neurrian, udalak eskatzen duenaren eredu izan behar duenez, puntu batzuk beteko ditu ere bere eguneroko lanetan. Orduan udalak, jasangarritasun irizpideak sail eta jarduera guztietan ezarriko ditu. Baina ez bakarrik udalaren barruan egiten diren ekintzetan, baita udalak kontratatzen dituen zerbitzu guztietan ere. Oda, kontratatzen dan guztiari eskatuko zaio ingurumenaren errespetu maila berdina udaletxeari edo urretxutarroi eskatzen zaiguna. Energia aurreztu eta kontsumoa baretzeko neurriak hartuko ditugu eta saiatuko gara erregai fosilen erabilera gutxitzen, beti erregai
edo energia berriztagarriekin ordeztuz. Kultura berri horren inguruan, arlo nagusi bat izango da uraren erabileraena ere, eta saiatuko gera, guztion artean, uraren kontsumoa ahalik eta gehien murrizten. Eta hondakinen kudeaketaren inguruan, jarraituko dugun politika izango da zero zabor deritzon politika. Bai, saiatuko gera guztiok, ez dudala bakarrik, zik eta saiatu bat gera urretxu bat guztiok ahalik eta zabor gutxien sortzen. Bai? Azken batean, ingurumenan guztion ardura baita. Eta kutsadura guztiekin berdin zaigu, airearena, urarena, zaratak guztiekin zorrotz izango gara. Bueno, beste puntu nagusi bat, euskararen ingurukoa da, eta daukagu, bosgarren puntu bezala daukagu, herritar eleanitzez osatutako herri euskaldun osasuntsu kritiko eta sortzailea bultzatu nahi dugu. Orduan, udalgintza parte hartzailea da gure helburua, ez baitugu beste modutan ulertzen udalgintza. Eta kudeak eta gardena, gertukoa eta irekia egiten saiatuko gara. Eta bueno, zazpigarren puntu bezala bakegintza dugu, eta horri buruz berriro Aitorrek hitz egingo dizu. Garaia ikusita, egunak eta berriak nola datozen ere ikusita, indarri joan hartzen duen gaia da ez, bereziki momentu honetan. Gure bakegintza lana, badira hilabete batzuk oinarritu genuela akordio batetan, Gernikako akordioan. Jende asko, entitate desberdinak, alderdi politiko desberdinak, eragile asko parte hartzen duen akordioa da. Eta benetan bertan azaltzen diren helburuak, oinarriak, egin beharrekoak mantentzen ditugu eta egunez egun geroz eta indarra gehiago hartzen dituzte. Esate baterako edo nagusiki momentu honetan alderdi eta aukera guztiak bidea auki behar dute herri honetan hauteskundetan parte hartzeko. Atzo izan genuen elkartasun mobilizazio, iniziatiba bat bilduren inguruan eta garri daukagu legea edo giza eskubideen eta eskubide zibilen kontrarikoan legea dela. Artara akordioan dioen bezala lege hori deus estatu beharko litzateke lehen betikoz eta lehen bailen. Jende guztiak parte hartu behar duelako herriaren kudeaketa eta hauteskunde batzuetan. Ezin dugu aztu ere, etak persian etxi behar duela eta lehen bailen egin behar duela hori. Jarduera armatu hori utzi eta inungo ordainik gabe. Beste puntu batetan ere, argi azaltzen da. Beste lege batzutan, edo lege batzuen ondorioz, sortzen den presoen dispersioa eta bueno, beraien familiarren, ez dakit nola esan, baita ere, kalteak ere, alde batera utzi behar direla. Eta azken finean, azkeneko puntua bezala, Gernikako akordio honetan aipagarria bezala, gatazka politikoak eta jatorri guztietako bortizkeriak biktima orori eragiten dien, horiekin biktima oroekin egin beharreko aitortza, adiskidetzea eta erreparazioa azaldu behar dio. Hementxe bukatuko genuke gure solasaldia. Listo. Bueno, eskerrak ematen zitzen dut.